Promesak entzun eta gero, inoiz iristen ez diren proiektuekin, argazki handiak ikusteko zain bazaude, oraindik ez gaituzu ezagutzen. Asmo handiko proposamen errealistez, betetako proiektua dugu. Gure herria hobetzeko, promesarik egin gabe, kerik gabe, su artifizialik gabe, konpromisoarekin eta zehaztasunarekin. Proiektu honen helburu nagusia, pertsona guztien ongizatea lortzea da. Sestaoren parte garen aldetik, egunero bizi eta sufritzen ditugu bertoko arazoak. Eta horregatik ezagutzen ditugu ondo, baina gure herriaren potentziala eta indarra ere ezagutzen dugu. Egunero, pertsiana altxatzen jarraitzeko gogoa, besoak inoiz ez jaistekoa. Naiz eta batzuk dena zementuz eta azalera handiko proiektu ez betetzen saiatzen diren. Talde plurala eta askotarikoa gara, gure gizartea bezalakoa, esperientzia eta ezagutza aberasgarriz betea, eta herri eroso bat eraikitzeko lan egiten dugu. Bertako auzoetan eta kaleetan bizi eta gozatu ahal izateko. Egunero, gero eta prekarioagoa eta zalantzagarriagoa den lan merkatuari aurre egiten diogun gaztea gara. Independizatzeko zailtasunak ditugunak, baina kaleak, ikastegiak eta lan zentroak betetzen ditugu etorkizun duina lortzeko gogoz. Determinazio horrekin, berarekin, borroka egiten dugu, lanean, plazan eta osoko bilkuran. Oin bat kalean eta beste bat udaletxean. Hainbat adin eta jatorritako esparru guztietan bizitzaren alde egiten dugun emakumea gara. Eta zainketarako eskubide kolektiboa lortzeko lan egiten dugu. Egunero, talde eta erakunde kulturaletan lan egiten dugu. Kultura herrikoi eta parte hartzailearen alde. Gure herria eraldatzeko. Gure hizkuntza auzo bakoitzeko azken txokoraino eraman ahal izateko. Eta Sestao leku iraunkorragoa, atseginagoa izan dadin. Udalaren ateak eta leihoak irekitzera etorri gara. Iluntasunaren kutsua berritzera. Eta herriaren partaidetzarekin lan egitera tresna nagusi gisa. Sektore publikoak duen garrantziaz jabetuta, kudeatzea ez da soldata zenbat igo dezakegun pentsatzea, baizik eta herritarrei, taldeei eta haien proposamenei entzutea, eta aldi berean jendearen bizitza hobetzeko ekimenak abiaraztea. Horrexegatik, zerbitzu publikoen defentsan, zainketan eta sustapenean parte hartzen dugu. Maiatzean, aldaketaren olatuak gora egitea lortuko dugu. Sestao hobetzeko indarberrituta itzultzen den poza eta betiko konpromiso militantea gara. Aldaketarako unea da, taldea, proiektua eta herriarekin lan egiteko konpromiso sendoa dugu behar dituen konponbideak eraikitzeko. Honena etortzeko dago, eta maiatzaren 28an hasiko da. Eman botoa EH Bilduri.